Hala bere eskumeneko alorretan eta gaietan ausart jokatu eta oro bat beste erakundeak gauza egitera sustatu beharko ditu. Horretarako funtsezkoa dira ondoko puntu hauek. Sortzen den mementutik beretik hasita elkargoaren estatutuetan euskararen hizkuntza eskumena jasotzea. Korsikan, Bretañan eta Ipar Katalunian egin bezala, Ipar Euskal Herrian ere euskarari nola baiteko izaera ofiziala aitortzea. Eta baliabide aski paratzea eta hizkuntza politikarako aurrekontu propioak bideratzea. Oinarrizko hiru erabaki horiek hartu ondoan, Euskal Elkargoa hizkuntza politika eraginkorra diseinetzen, lantzen eta garatzen hasten ahalko da. Euskararen eremuko gizarte eragileen iritzietan eta ekarpenetan oinarrituz eta gainerako erakundeekin elkarlan estuan erituz. Euskararen berreskurapena indartzeko asmoz, zenbait alorretan hauteman blokeatze egoera gainditu eta aintzinamendu berriak ematea ezinbestekoa da. Hala nola, irakaskuntza arruntean, helduen irakaskuntzan, hedabideetan, aisialdietan, ikasmaterialetan, alor sozioekonomikoan, bizi publikoan, euskararen erabileran eta hizkuntzaren kalitatean. Horren barnean, Euskaltzaindiari egin beharreko aitorpena egunik. Ezin dugu ukatu erronka eder bezain gaitza dela hau. Halaik ere, Euskaltzaindia eta Euskal Konfederazioa segur dira erronka hau gainditzeko modukoa dela. Eta euskara galtzoritik atera eta indar berritze bidean jauzia egiteko parada dugula. Baionako Euskal Erakustokian 2016ko azaroaren 19.